zopapertza etorri den txambolin gain honetan txe, eta San Juan jaia iragartzen digun izen honekin txe, hasi zen orain dela 50 urte San Juan ikastola. 1977an, Francoren diktadurapean, herriko gazte, guraso batzorde, guraso, laguntzaile, irakasle eta ikasle egindako apostuari esker, pedagogi berri eta euskaldun batean oinarritutako hezkuntza proiektua jarri zen martxan. Zuei ere, ume, gazte eta heldu, alaxe eskatzen dizuegu. San Juan gestetan eta zuen bizitza osoan ere, euskaldun eta berritzaile izan zaiteztela.